Nik uste zestuak aldaketa merezi duela, aldaketa behar duela. Alde batetik lidergo zintzo batekin eta kudeaketa txukun batekin. Eta horiek lortzeko, falta izan ditugu, gauza horiek azken 4 urte hauetan, horiek lortzeko guk badauzkagu gure programan hainbat puntu, oen saiatuko naiz garrantzitsuenak aipatzen, ezta? Lehendabizi, noski, pertsonak erdigunean, pertsonak dira, zaindu behar ditugunak eta pertsonentzako egiten dugu politika, eta zailtasunean daudenak izango dira gure erdigunean egongo dian agenteak, pertsonak, bai? Eta horrekin batera memoria. Memoria historikoa eta memoria gertukoa. Gertuko memoria ere bai. Eta gero, komunitate energetikoak sortzen ari dira herri, hemen ere bai, eta haien ondoan egon behar gera, entzun, gu gure proposamenak baditugu, trantsizio energetikoa beharrezkoa dugu, eta gure aldetik badaukagu proposamen bat, orain aztertzen ari dena, laizter jakingo dugu emaitza, osin beltzeko proiektua zer eman dezaken, eta nola nahi ere sortu den energia komunitatearekin lan egiteko prest elkarlanean. Bilatzen dugun modu bat elkarlanean lan egiteko. Auzo bakoitzak izango du bere garrantzia, auzo oreka importantea da, eta guretzako hauteskundeetan esango dugu, urteroko aurrekontuetan auzo bakoitzak izango du bere partida propioa. Hori bada zerbait. Bosgarrengo puntu bezala, egungo kulturetxearen aldaketa. Lehen ere esan gendun eta behar du zestoak kulturetxe berri bat, non, dantza, antzerkia eta musika modu duinean egiteko eta beste talde kultural batzui ere kabida emango diona, eta bide batez proposatzen dugu azpian aparkaleku publikoak egitea. Hori da gure proposamena arazo handi honi irtera emateko. Beste puntu bat izango litzake tokiko merkataritza sustatu, lagundu eta erabiligabeko lokalak suspertzeko ere politikak martxan jartzea. Zubimusuko aisialdi gunea aurreko legealdian gure programan zetorren, zorionez EH Bilduk jarri da horretara, ez zaigu gustatzen egin den proposamena, ez zaigu osoa iruditzen, guk beteko genduke beste modu batera ere, eta alde hortatik gure proposamena hor dijoa, aisialdi gune bezala izateko Zubimusu. Gero beste 2 puntu daude, aldundiarekin lanean, baino zestoak bultzada eman berdiona, eta da, zestoatik Zumaira osatu bide berdea, eta badakit esleituta dagoela eta laizter izango direla, baina gainean egon behar gara, eta nola ez, irisgarritasun eta mugikortasun plana. Hori ere gure aurreko legealdian programan zegoen, eginda, baina gauzatzea falta da, horren gainean egongo gera. Eta gero, bizilagun asko kexatu zaizkigu herri eta auzoen garbitasunarekin. Hori guretzako oso gauza importantea izango da, garbitasuna bermatzea. Eta hau egiteko lantalde zoragarri batekin jokatzen dugu. Egia esan oso konprometituta, lan esparru askotan lanean dabiltzanak, bai gizarte zerbitzutan, energia munduan, enpresa munduan eta kultura munduan, eta denak elkarrekin eta ilusioz, usten dut lan txukuna egingo dugula. Proiektu hori nagusienekin hasita, lehenbizi behintzat garbi da, ez? Etxe bizitzakin ze arazo daukagun, orduan gure aldetik, zestuan, batetik korreoz eremua eraitsi da, eremu hori jabetza publikokoa da, eta gero kale okerra, kale okerreko eremu hori nola da onden bakigu, eta hor jabetza pribatuan izan arren ja aurre akordio batea iristear gaude, bertako jabeekin, eta hor, 22 etxe bizitza, jabetza publikokoak eraikitzea izango litzake, helburua. Gero, biztan da, legealdi honetan egindako hainbat gauzek jarraipena behar dute, eta hor, zaintza ekosistema baten proiektua daukagu, Aldundiaren babesarekin, eta gero herriko hainbat eragilerekin elkarlanean, eta garbi da, zestuan 30 urtetik gora, 177 pertsona bakarrik biziala, eta horien artean askok baliabide gutxi eta gaina hurbileko seniderik ez, eta hor akonpainamentu proiektu bat martxan dago, oso aurreratua daukagu, eta hori erabat martxan jartzea izango litzake helburua.
Gero, larrialdi klimatikoaren kontu hori daukagu, gu larrialdi klimatikoari aurre hasiera batean herri bezala eskala txikitik egin nahi diogu, eta hor azterketa ezberdinak egiten nahi gea, komunitate energetiko badea sortuta dago, eta gero herriko eraikin publiko zein pribatu guztiei eman nahi diogu, halako, esan nahi dut, eraikin horiek daukaten gaitasun fotovoltaikoa aztertzen nahi gea, eta horren arabera, 2 gigabat orduko potentzia berriztagarrien bidez, herrian bertan, hau da gure eraikinak baliatuta, ateratzea izango litzake, helburua. Gero, horrekin batea baita ere energia bulego bat martxan jarri nahi dugu, herritarrak aholkatzeko, potentziak eta barrak ajustatzeko, eta gero, bestetik, hor dazkagu hainbat gauza, azpiegiturei dagozkienak, eta hor dia, batetikan, auzoi dagokienez, arrua behian interbentzio garbi da, 89 etxebizitza eta gero, arruak dimensio berri bat hartzen dula, sarrera irtera duin batzuk egin berdi arrua behian, horrekin batea baita ere ekipamentu bat, gu planteatzen dugu Egaña plaza ondoko eraikin zaharroiek eraitsi eta hor ekipamentu balioan alintz bat egitea, arrua goian parke bat, batzar saio batzuk egin dira eta erabaki da parke berria non egin, hori egingo genduke, Aizarnako plazakin, aurrekontu parte hartzaileen ondorioz, legealdi honetan hainbat eraberritzen egin dira, horrekin jarraitu nahi genuke, eta gero, hortikan aparte, herrian, baita ere, badazkagu, momentu honetan kiroldegian, interbentzio handi bat egitea goz, hastear dago, hasita dago, argitaratzean hasita egongoa, eta gero kulturetxeekin, egungo kulturetxea eraitsi baino, hori birmoldatu nahi dugu, irutzen zaigulako, herriko beharretarako, hori birmoldatuta, ondo egongo litzakela. Eta guzti hau gauzatzeko, esan beharrik ez dago, ilusio guztiakin, taldean jende belaunaldi berriko ordezkaritza bat ere badago, eta orduan, auzotarrak ere bai, eta guzti hau egiteko, talde egokia osatzea lortu dela, eta hortara guaz.